ja tokatzen zait erretiroa hartzea, alde batetik. Eta bestetik ere, ez daukat jarraitzailerik. Nik urte hauetan zehar eskin izan dut, proposatu izan dut ikasle batzui pentsatzen nuela gai izango zirela aurrera eramateko biraka idea hau. Orduan, pena hundia ematen dit. Pena hundia, porque urte asko izan dira Ibarren, da Ibarren jaso dut, asko jaso dut Ibarrako jendiagatik. Baina ailegatzen da, eta ez daukat, eta orduan jarraitza ere, espasan nuen ere, datorren urtean izango litzake. Guk despediduko gara, kurtso bukaerako jaialdi xakin, baina, horre ingo dut resumen antzeko bat, proiekzioen bat ere. Gero niri, zaizkit gustatzen, ez zait gustatzen protagonista izatea. Nik egin nuen, baina ez protagonistak ikasleak dira. Deban hasi nintzen, baina gero ere Mendanon ikusi nuen aukera, gero Goibarren eman zidaten ere posibilitatea, eta Eibarren ere ikusten hau, posible zela. Asko gustatzen zait, herri ezberdinetako jendean nahastea eta egitea. Niri, eta artearekin ere bai, mestitzajea, nahastea gauzak asko gustatzen zait. Eta pentsatut emankorra izan dela. Eta batez ere, aberatza ikasleak zeuketelako ez toki bat antzatzeko beraien herria, baina baizik eta beste herri batzuetan. Nik zer nahi nuan, jendea formatzea. Horrek ez du nahi esan profesional bidean jarraitzea, baina bai formatzea nun, eta ikusi dut, eta ikusten dut, 6-7 urteko umea zelan jundan evoluzionatzen, eta gaur egun zenbat gauza egin dezaketan beraiekin. Eta orduan niretzat hori garrantzia formazioarena eta urtetik urtera aldea dago. Zer esanik ez ja nagusiekin, porque horrekin ja lan egiten dugu oso modu askar eta erresean. Ulertzen geralako hitzik abegia. Eta orduan lortzen dozu eta dantzan egiteko modua eta dantzak oso erakargarri dira. Guk metodo aldetik eta teknika lantzen dugu, zen da teknikak ematen du gero aukera hobeto erabiltzeko gorputza eta dena. Eta orduan guk eman izan dugu beti teknika klasikoa. Batzuetan jazza ere bai, askotan, baina gero horrek teknika klasikoa bai, baina barra eta ez modu, esango nuke, oso akademikoan, edo zezan atzapar txikia eta begirada eta lepoa eta beste modu batean, baina bai teknika ezagutu, bokabularioa hiztegia ezagutu, dantza klasikoko hiztegia, baina gero ja dantzetan egiten dugu, denetarik. Klasiko ere egin dugu, baina denetarik egiten dugu. Musika edozein nahastu bata bestiakin denetarik. Neri gustatzen zait diversioa, ondo pasatzea jentea, eta baita ere maila erakustea. Ez dara bakarrik musika atseginak eta ez. Saiatzen gara ere mugimendu aldetik ere bai, urtetik urtera hobetzen, maila igotzen, baina modu batean erakargarria eta jentea jartzen denean nire urtetan esan diate. Amaitu da? Antzokiak ematen duena da aukera teknikoak. Argia, soinu aldetik, eta horko lizeua da txapeldu. Daukalako oso ekipamentu hona eta bai materiala eta gero pertsonala ere bai profesionala direlako. Eta plazar bada horra jutea, porque ulertzen zehar segituan, da daukazu nahi duzun, eskatzen duzu eta jarraitzen dute. Baina nire kalean asko gustatzen zait, porque toki antzokira gerturatu ez dan izango jentea, aurrean daukazu dantzak erakusteko hori. Eta modu askotan, gero nahi gustatzen zait jaleua armatzea. Eta orduan gustatzen zait pasakaia egitea toki batera llegau, dantza batein, gero bestera jun, eta ikasleeri motibatzea, jantziko gara pijamekin, ero apaingarri ezberdinekin motibatzea da importantea. Baina hemendik aurrera, pizka bat lasaitasuna. Porque konturatzen naiz ezin izan dudala egin beste gauza, asko egin dut. Eta gustatuko litzaidak ere bai, ez dakit, antzerki munduan berriro zerbait hartzea, ez dakit, Gustau, bakarkako emanaldi bat gustatuko litzaidak egitea. Indarrenkuko duan, ez dakit. Nik eskerrak ematia nahi dut. Porque izan da, niretzat, Eibarrera etortzea, eta ez da zurikeriatan hiltzea ez benetakoa sentitzen dut Eibarrek asko eman dira. Eta bai, bihotz-bihotzez eskerra handi bat.